Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiuz, jauna, zure espirituak eraginik, Josafat Gotzai eta Martiri santuak bere bizia, bere ardientzat eman zuen. Piztu ezazu zure elizan espiritu hori, guk ere, haren otuitzez eta espiritu berak indarturik, gure bizia beldurrik gabe eman dezagun gure semideen alde. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginen espiritu santuarekin, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jakinduriaren liburutik. Zentzugabeak dira jangoiko ezagutu ez duten gizon guztiak. Ikusten diren gauza honen bidez, den ura ezagutzera iritsi ez direnak. Eta egin duen ikusirik hoien egilea ezagutu ez dutenak. Baizik eta sua, eguratsa, haize arina, izar sapaia, ur bizia, edo mundua zuzentzen duten zeruko argiak hartu dituzte jainkotzat. Izaki hauen edartasunak iluratuta, jainkotzat hartu dituzte, ikus bezate zenbatez gehiago den horien jauna, edartasunaren sortzaileak eginak baitira, horien indar eta almenaz harriturik badaude, jakin bezate horietatik, zenbatez indartsuagoa den horien egilea. Izakien edarrak eta handiak arrazoimenaren bidez ikus erazten dute beren egilea. Hala ere, ez dira hain gaitzesgarri. Behar bada jangoikoaren bila eta bera arkitu nahian dabiltza bidea galdurik. Haren ekintzen artean bizi direlarik aztertzen baitituzten. Eta ikusten dutenaz bileraturik gelditzen dira. Hain baita ederra ikusten dutena, baina hala ere ez dira errugabe. Izan ere izadia aztertzeko hainbat ikasi badute, nolaz ez dute ezagutu lehenago izadiaren jauna. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, hortziak jaunaren ospea du zabaltzen. Hortziak jainkoaren ospea du zabaltzen, zeru urdinak haren eskulana iragartzen. Hortziak jaunaren ospea du zabaltzen. Bialtzen dioitza egunak egunari, berri ematen gaua gauari. Hortziak jaunaren ospea du zabaltzen. Jauna zurekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Noeren egunetan gertatu zena gertatuko da gizonaren semearen egunetan. Jaten zuten eta edaten eta ezkontzen ziren gizon emakumeak. Noe kutxan sartu zen eguneraino. Etorri zen moldea eta guztia galdu zituen. Berdin gertatu zen Loten egunetan ere. Jan eta edan, erosi eta saldu, landareak sartu eta etxeak egin ari ziren, baina Lot, Sodomatik atera zen egunean, su eta sufre erautsia jaitsi zen zerutik eta guztia galdu zituen. Horrela izango da gizonaren semea agertuko den egunean. Egun hartan etxe gainean dagoena, bere tresnak etxean dituela, ez bedi jaitsi, etxean dauzkanak hartzera, eta berdin soroan ari dena, ez bedi atzera itzuri, gogoan izan Loten emaztea, bere bizia salbatu nahi ez dabilenak, galdu egingo du, eta galtzen duenak berriro aurkituko. Nik diozuet, gau hartan bi lagun egongo dira ohe berean, bat hartua izango da eta bestea utzia. Bi emakume elkarrekin ariko dira errotarrian, bat hartua izango da eta bestea utzia. Ikasleek esan zioten, non jauna, eta harek erantzun, gorputza nun, arramoak arabilduko dira. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek behin baino gehiagotan gogora ekartzen digun errealidade bat da, ez degula bilatu behar mundu hontako arrakasta gauza guztien gainetik, esateko modu gure mundu hontako bizimodua eta mundu hontako ondasunak eta mundu hontako ospeak denak pasatuko baitira. Dirua,
fama, boterea, denak desagertuko dira. Horregatik, nahi du Jesusek garbi edukitzea, askozaz ere gehiago balio duela, bizitzan mesede egitea jendeei. Maitatzea, laguntzea, jangoikoak erakutsitako bidea ibiltzea, bere errukizko ekintzak burutzea. Horrek askoz gehiago balio du, horregatik esaten dugu bere bizia irabazi nahi duenak, gorde nahi duenak, galdu egingo duela askotan, eta justo kontrakoa, galtzen duenak edo entregatzen duenak, irabazi egingo duela. Baita mundu hontan ere, baita ere Jesusek perspektiba eskatologikoa ere, ikuspegi eskatologikoa begi aurrean jartzen digu. Ez gaudela hemen betiko, baizik eta gure helburua, gure helmuga beste munduan dagoela. Eta gaurkoan Elizak ospatzen du San Josafat, 16. mendeko santu bat, martiria Ukrainiakoa. Eta izugarrizko eragina izan duzuena, Ukrainiako, esan genezake, katoliko oriental gehienak, edo parte handi bat behintzat, gaur egun Elizarekin bat eginik egotea. Batez ere, Ukrainiako zonalde oksidentalenean, Lubov hiria dagoen tokian, eta hor, maioria handia dute, katoliko orientalak, uniatak, ortodoxiatik datuzenak, eta liturgia eta ortodoxoen erara ospatzen dutenak, baino aita santua aitortu eta berarekin bat eginik daudenak. Josafaten zuzenean, bere familia, Josafaten familia ortodoxoa zen, eta oso ortodoxoa gainera, eta esan genezake Eliza katolikoaren etxaixa, onisa barra. Baina beak konbertsio eduki zuen eta bere bizi osoa eman zuen Elizaren batasun hori gauzatuz, indartuz, bultzatuz. Eta horregatik ere bere bizia galdu zuen. Gaur gogoanatzen ditugu Ukrainiako gure senideak. Izugarrizko meritua izan dute eta gaur egun ere fede sakon bat sumatzen da Ukrainiako zonalde horietan, katoliko orientalek izugarrizko ejemploa ematen digute. Eta bestetik ere Elizaren batasuna gogoan hartzen dugu. Jainko guztizona bereika izazu gure emaitzak eta sendo izazu gugan Josafat martiri santuak bere odola isuriz aitortu zuen sinismena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunaren dauzkagu eskerrak jangoiko gure jaunari egokila eta zuzen, egokila bai eta zuzen, nona eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoikoa guztilun beti ereko horri. Josafat martiri santuak Kristori jarraitu zure izena aitortzeko isuri zuen odolak, argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure ahalmena agertzen bai duzu, eta indartsu egiten indarri gabea, zure aitorre eta lekuko izan dadin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi hori etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure dizideak, osana zeruko eginetan, bereinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko eginetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, hogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zekoala, ogi hartu eta eskerraren emanez atitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio dutatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kanezaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio dutatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizure hau nere hori gara. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zera da jauna, zu garriz etorri artea edeko garriuna horregatik jauna,
zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamelaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak atzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoen izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu, maitasko sola Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoen izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure sentideak eta hildako guztiak, haritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza eritxo ezagun, Jangoikoaren ama Maria Doaksuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zetzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko guztien horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure eta zeruetan zerana, santu izan bedizure izena. Etor bedizure errenua, egin bedizure naia zeruan bezala lurrean ere. Emain duzu gaur egun ontako okia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez, guten taldean aman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai duzu pakeak gure egunotan, zure errukiari eskerkatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaino dela. Zure adezuerretza, zure ospeten darra orain eta betik. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala, eman jozu elizari pakea, eman batasuna, errebenizi goizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zurekin eta zure espirituarekin. Eta eskutik eman gabe, eman jozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emai guzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, munduko pekatua kentzen duena, zorion suak jaunaren maila deituak. Jaunani ez naiz inor, zure etxean saltzeko, baina esan zaztuz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoioz. Hartu dugun janariak eman dezagula jauna, indarrezko eta bakezko espiritua, Josafat doatsuak bezala, bogatsu eman dezagun gure bizia, elizaren izen onerako eta batasunerako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin berikaz nintzatela, jainko guztia duna gaitan eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren